mobilizazio handia sortzen duen froga da, ez? Eta horrek antolakuntzai ematen digu lana urte osorako. Baina lan guzti hori ez da ezer, gero froga egunea iritsi eta boluntarion laguntza ez baldin badu jasotzen, ez? Froga egunean izaten dira gutxi gora bera 270 bolondres. Orduan bakoitzak bere lana izaten du eta hori banatzea pixkat zaila izaten da. Batzuk jartzen ditugu anoagunetan, beste batzuk bidegurutzetan. Baina azkenean behaien borondate honekin erreztu egiten dute lana. Eta zentzu hortan, froga honentzako boluntarioan lana eta ekarpena da ezinbestekoa.